Nafarroak koronavirusaren 456 kasu berri zenbatu ditu azken orduetan. Baitere bi emakume hil dira 92 eta 97 urtekoak. Datorren ostegunetik urriak 22 foru erkidegoan sartzeko eta irteteko aukerak mugatzea erabaki du Nafarroko gobernuak. Murrizketa berriak 14 egunez aplikatuko dira, tartean tabernak eta kafetegiak eta jatetxeak ixtea barne, etxez etxea, janaria zerbitzatzeko eta ogia eta prentsa saltzeko izan ezik. Zainduz plataforma aurkeztu dute erresidentzietan dauden adinekoen eskubideak defendatzeko. Tailerren ziklo batek erresilientzia adingabeen eta hezkuntza komunitateen artean garatzeari buruzko prestakuntza eskainiko du. Iruñeko udalak aurreikusten du Alde Zaharreko eta Zabalguneko 16 eraikinek modu integralean birgaitzeko diru laguntzak jasoko dituztela, 978.000 euroz hornituak. Foruzaingoaren Elizondoko komisarioko agentek 40 marihuana landare atzeman berri dituzte lesakan, ia 2 metroko altuera zutenak, saldu izan balira 60.000 euroko irabaziak izanen omen zituzten. Arrazakeriaren aurkako Nafarroko mugimenduak hainbat kolektibok deituta protesta egin du asteburuan Iruñan, atzerritarren bulegoetan itxaron zerrenda luzeak daudelako. La Vuelta Nafarrora iritsiko da Iruña eta Lekunberri artean ospatuko den etapa batekin eta Lodosan irtera izango duen beste batekin. 2020ko uda, 736 hektareako azalera erreta amaitu da. Nafarroko suhiltzaileek 501 esku hartze egin dituzte landaredi zutengatik. Gaur arratsaldeko 6:30 liburuaren aurkezpena Filiorum Bemot, Muerte en la Catedral, Nafarroko liburutegian. Iruña berdea da ezagutu dezagun takonera familiarekin ibilaldia gaur arratsaldeko